Gasteizek hizkuntza askotan hitz egiten du, eta kontakizun anitz horretatik eraiki nahi dugu. Peperen aldetik azerre eta apurketa soziala proposatzen den bitartean, EH Bilduk argi dauka. Ezberdinen arteko zubiak eraikitzeko unea da. Ezberdinen artean helburu bat josi behar dugu. Gasteiz berria, guztion hiria. Lehen indar politikoa izan nahi dugu Gasteizen. Hori baita biderik seguruena Maroto eta bere politika xenofoboak alkatetzatik bidaltzeko. Gasteizen EH Bilduk helburu hori dauka, baina Gasteizen ez ezik Euskal Herri osoan herritar guztiak anistazunean integratzeko lanean ari gara. Guk argi eta garbi esaten diogu, etorkizun hobearen bila, lanera eta bizitzera ona datozen guztiei ongi etorri. Baina ez garena, inposatzera etorri direnei, Guardia Zibilari gauza bakarra esaten diogu, agur!